Iban, Iban da? Bueno, eseri, mira. Eseri, a ver, horrela. Ibon? Ibon? Ahí. Ah, vale. Se... Ah, bueno, bueno, ya está, porque tú de gu. Ya, zer moduz. Ah, bai, bueno. Zemu zaude? Azte... Negatua, pixat? Negatua, bai. Bai, bai. Negatua, baina, baina... Bai, ez luzi izan da. Luzi izan da. Bai. Bai, bai, gero hori ikusitugu, dosier guztik, eta horretan, dosierrak, bueno, dosier medikuak eta gura aldekoa dira, baina gero... Bera izango duten, baina ez dakizu inoiz. Claro, bai, bai. Ondo zuek, ikan da? Bai, bai. Ondo gea. Ondo gea, gaur urduri samar, baina, bueno, normala da, bezala. Bueno, zue, lasai, lasai. Eta ikusiko dugu, ikusiko dugu. Bentate, elementu mediku guztiak gure alde daude. Bara, gero bere izela bakiko duten hori ez eta jendimeina. Bueno. Komerzea, ba, hori komerzitzea, eta hori ez da jendimeina. Bale, bale, hemen dagoan ere... Hau, hemen dagoan, gaixo. Bueno, hemen gaude denak, hemen. Buxu, Ibon! Pepi, Paki, Ama, denak. Bueno, bain, ez dakit aldezun deskantzatu, baina, bueno. Ya. A ver, va. Atzea junda, ba, oain gaxogo dago, baino beak onartzen junda, nola batxe. Eta jakitun da, ba, zer daukan, zer datorkion, bere burua prestatu du, lan handi jain du, lan personal izugarri jain du. Baina guatze bat zehate, diagnostikoik ez genunian, bai. Ze angustia. Hoi zan, inferno bat izan zen. Behan aingaizki ikusi, zertzun jakin gabe, inungo, etxikuten nian, kaso ekiten. Ba, kontatzen zuen, bakarrikan imaginatu patioan nola botatzen zuen bere burua lurrera, minakin. Bai. Eta... Hori, batzekila zegertatzen zitzaion. Bai. Bere kideak eta garbitzen zioten dena, arropa eta ez. Eta bat aldiz pentsatu dugu... Bai. Ja, burua... Ez okala ondo, zen bat aldiz aldatzen zuen dauza bera, min da berriz. Bai. Urrengo deian, urrengo gunean dauza bera, eta atzo erantzun genioen hau, eta ja, gure artean gero esaten genuen, o, ze, gaizki, ze pasatu da. Eske jakin behar zuen, behar zuen jakitea. Oain iruditzen zait jasan ezin. Bai, pasatu da, pasatu diren. Jasan ezin. Sineste zina zen, horrela egonda, nola ez zuten ospitalera edo ateratzen ez, edo zerbait egiten edo. Hori ja zen, ja, nik ezin nun ulertu egita. Zen bateri deitu besteari, mi ezin dugu egin ezer, Madrilera. Bai, joan ginen bita, bueno, han hitz egitera, ja. Eta ezin lortu ezer, eta... Ibon joan zen frantxe estatuan koordinatua zegoen, beraz, prestatua izan da, zen hola deitzen da, prestatua izan da Espainiari, frantziak prestatu du, antzituen prozedurak aurrera ere mateko. Horren ondorioz, bi urte eman ditu espainol estatuan, eta han sortu zaizkio bere lehen arazoak. Han hasira gaizki sentitzen, han pixkanaka asistitzaion gastro batekin, beraz, berak ez du segidan larritasuna ikusi, baina oso laizter okertu da, goera batan nun ezin zuen gehiago moitu hogetik, nun ezin zuen gehiago jan, nun ezin zuen gehiago deus egin, eta beraz behar izan du beste preso baten laguntza, jateko, eta hori guztia, erabat landare bat bezala zegoen, berak esan da, nahi dut hitz hori, beraz, eta hiltzen ikusi da. Erabat hiltzen ikusi da, ez zekien zer zuen, eta ikusten zuen ere, kartzelak ez zura inundik inora nahi egin ezer, jakiteko zer zuen. Beraz, gelditu da hilabete oso luzeak, bakarrik, inungo mediku areta gabe. Familiak lortu zuen kontsulta bat, azkenean, aski zaila izan zitzaion, gainera. Eta Ibon, atera behar zuten unean, hor, beraz, administrazioa kontra joan da, eta anulatu da itzordu hori. Gero, hau ikusirik eta bere egoera nola ez, okertzen zegoela, ere, eginda eskaera bat epailaren
aurrean, eta azkenean, hilabete borroka luze eta gero, paileak onartu du, beraz, Ibon ospitale publiko batetara ere emana izatea, eta hor egin jote lehen esamin bat, eta hor jakinda, mielinitis bat zeukala, jakin gabe, benetan zer zuen, ez genekien, eta aukera guztiak irekiak ziren, beraz, ba genekien oso larria zela, zuena, oso larria zela, baina ez genekien erabat zer zuen. Beraz, etorri da bi urte pasata gero, bi urte luze, nire ustez Ibonen bizian bi urte horiek hamar bat urte balio izan dute, eta bi urte eta gero, beraz, Frantzian egingo joten esamin hori eta gero, jakingo dugu, daukana Sclerose Rosan plak bat dela. Baina egia da, hor arte ez genekien, beraz, pentsa, bi urte pasa ditu jakin gabe zer zuen. Eta aretarik izan gabe, ez hori, ondorioz, aretarik izan gabe. Zaila, abertzuk ze irutzen zaizun emila, eta nik uste izan zala aurreneko etapa, izenik etzunean. Ze hor dun, ze esatezu daukala. Izugarrizko minak, ezin ibili, eta... Baina izenik gabe, bagelitzen zea, ez dakit. Baina oso gaizki dago eta ez dute ospitalera ateatzen, eta amerikoa bai. Eta ez dute ospitalera ateatzen, bai. Orduan zer da ezin... daukana, zer dauka? Bai. Eta, zatezu dago? Jendean ezin sinistu hoi edo, ai, hoi oso txarra da ze, zure sufrimentuai gehitzen zaio, ba, somatzen dezun nolabaiteko parekuan bai. Zalantza edo... Ez da inbesteako izango, beste lan izugarria, hoi izugarria da. Nik uste dut izena jarri zetenean... Hoi da. Igual, jende asko esango zula hor, ba, bai. Hemen, bai. Bai. Zertzagoan. Gu behintzat esango izunik, aliviatu. Aliviatu, ja, bai. Ze, espero genu zerbait, bai. Latza. Ja. Etortzen da ekainan, Frantzian, eta azkenan benetako tratamendu egokia, kasik urte bat geroago izango du. Pentsa azken finean horrek ere ze ondorio ekar daiteken, zer jakin behar da eritasun horretan, lortu behar dena da krisiarik ez izatea. Zen krisi bakotsak bere egoera larrituko du, beraz, lor tratamenduaren helburu nagusia da krisirik ez dezan izan Ibonek, eta Ibonek krisiak izan ditu Frantzian ere. Beraz, egin izan bazen, egin behar zena hasieratik, ba, behar ba, gaur egun hobeto izango zen ere. Beraz, hori ere garantzitsua da jakitea. Tratamendu medikal ezak ekarri du ere bere osasunaren okertzea. El realizar un diagnóstico precoz en este momento tiene cada vez más importancia. ¿Por qué tiene más importancia? Porque de alguna manera podemos empezar a tratar antes, sencillamente por eso. Y se ha comprobado que el tratamiento precoz, cuanto más precoz sea, implica de alguna manera que, o sea, en los estadios precoces de la enfermedad, la fase inflamatoria impera, globalmente al menos, sobre la fase o el componente neurodegenerativo. Con los fármacos que tenemos actualmente, nosotros dirigimos, vamos a decir, dirigimos un poco el impulso de tratar, o los tratamientos están dirigidos fundamentalmente para impedir que esa fase inflamatoria avance. El trastorno de la mielina, que es la mielina es, vamos a decir, la cubierta de la prolongación de la neurona, que es el axón, la cubierta es la mielina. La esclerosis múltiple, se habla de esclerosis múltiple cuando se habla de enfermedades desmielinizantes. O sea, es el patrón oro de las enfermedades desmielinizantes, la esclerosis múltiple. Entonces, el componente neurodegenerativo, por así decirlo, se refiere fundamentalmente al axón. Cuando el axón se afecta y se afecta mucho, ocurre un cuadro discapacitante, o sea, la neurodegeneración de alguna manera va asociada a la discapacidad, funcional. Si un paciente tiene un brote, lo que se llaman brotes, ese síntoma pues puede ser, por ejemplo, una pérdida de fuerza en una pierna, vamos a suponer, una pérdida de fuerza en una pierna. Si esa pérdida de fuerza no mejora, si el paciente no tiene capacidad remielinizante, a la larga puede quedarse en algo residual que puede ser una simple cojera.
pero en un momento determinado puede avanzar, no sabemos por qué mecanismos, por otros mecanismos probablemente, que los que producen la inflamación, y entonces se produce una discapacidad más severa que puede llevar al paciente a acabar, por ejemplo, en una silla de ruedas. Y en ese sentido se habla de componente degenerativo. Oso gaitz gogorra da, eta mimosoa. Porque behan, daukezun garaien, goxo-goxo, imerdezu, emabezu behakin, launa imezu. Zuki nola dihuan lekuko zita, pues, goxo-goxo. Ikasi itzezu denboakin. Da ni urdu arte, uste nola etzieten, aintzakota zartzen, zer naken, ba nitzen ikiatu neburukin. Da uste nu, pues, erotzen, zerbait, trastornatzen, hasioten itzen. Hago bihotzea oso txarra da, netzat. Nerbiosa gartzen naiz, da nerbiosa gartzen naiz, gaizki basatzet. Nekatu asko itxema naize, oso gaizki basatzet. Lo gaizki itxema, oso gaizki basatzet, oso nekatu ibiltzen naiz. Emozioke asko ikusi berrakea. Zu disgustu ba bali magizu urron gaunen zaude. Gaizki. Poza hondik gine bai, eh? Korputze ez dakiz ze itxe izun. Ze hilibetero, analitik egite eta revisioa. Gero, tratamentu ere handi daukat. Gero, gaitzonek ikuitzen juten da, barrualdeko askuri ere ikututaket. Baina, laguntza gehiago da matet. Un paciente con EM que esté tratado con un interferón, yo normalmente, bueno, yo y prácticamente todos mis compañeros que están metidos en el mundo de la esclerosis múltiple, mínimamente, habitualmente, de forma habitual, igual habrá alguna excepcionalidad, pero de manera habitual les vemos cada 6 meses. Y lo mismo a los pacientes que están con fingolimod, o sea, ya con otro tipo de medicaciones, o con Tysabri. Algunos con Tysabri, de ahora en adelante, incluso les tendremos que ver cada menos tiempo. Pero la media, 6 meses. Ahora bien, si no están tratados, entonces, en principio, yo considero que se les debe de ver al menos anualmente. Y, por supuesto, que ellos tienen que saber que tienen la puerta de la consulta abierta. Eso es muy importante. Es decir, el paciente, nosotros les damos habitualmente, les damos a todos ellos el teléfono nuestro, los nombres, a donde tiene que llamar, o sea, si hay algún problema del tipo que sea, se llama. Es cierto, algunos dirán, joe, o la escuaga, ¿qué está diciendo? Que coge enseguida el teléfono. No es verdad, no es verdad. No puedo coger enseguida el teléfono. Pero si es una cosa que quien coge el teléfono, que son las enfermeras de la unidad o las enfermeras que están en el servicio, pues hombre, rápidamente, si es una cosa urgente, contactan conmigo y enseguida me pongo en contacto con ellos. Y si es un probable brote o lo que sea y no podemos en ese momento abordarlo, se les pide que vengan a urgencias o que vayan a urgencias del comarcal más próximo o lo que sea. Esclerosisen ikaragarri ondo juten da rehabilitazioa. Bestela, ustakit nolango nitzen. Azten bialdi izuten naiz, ambulantzi, sofizio maja dazkeu. Bure, oso ondo, psikologara bai. Dena behar dezu, dena, eh? Hau ondo mateko, dena behar dezu ondo ningurun. Importantea netzako, da ingurua. Laungarria da. Zuk. Ezin bazu ikusten mazatxu, pas laundu itxezatxu. Nik bakarrik eskailerak ez dazket diotzek, lagunakik. Beho zinek eltzait. La confianza médico-paciente me parece, vamos, para mí es el todo. Cuando el feeling médico-paciente no es bueno, eso, vamos, a mí me parece una cosa negativa. Un paciente, pues vamos, de cualquier tipo, con una enfermedad crónica, tiene que tener una referencia, una o dos referencias. No tiene por qué ser una persona solo, puede ser un equipo. Pero tiene que tener una confianza. Y ahí tiene que haber una interrelación y una interlocución médico-paciente fluida y buena, porque si no, eso es un problema. Gaixo batek laguntza eskatzen baldin badugu, hobena da bere gana joan,
bera entzun, bera ikusi, bera ikutu, eta diagnostiko bat egin, eta egin dezakegu gure aldetik diagnostikoa, edo espetxeko medikuarekin kolaborazioan, ba, hobeto oraindikan, ez da? Baina, aukera euki, presoa, gaixo dagoen presoakin egoteko, hitz egiteko. Zer gertatzen da, hori normalean ukatuta eukitzen degula. Egiten dugu edo eskutitza bitartez, edo senide bitartez, edo abogatua bitartez. Eta nik ez dut pentsatzen normalean mintzat espetxeko medikuak lana gaizki egiten dula. Seguru nago, intentzionak egiten dula. Baina, espetxeak ditun norman arabera, ez du zintzo jokatzen, kostatu egiten zaio preso entzutea, froak eskatzeakoan ere kosta egiten zaio, ospitalera bidaltzeko ere kosta egiten zaio, beraz, beste pertsona batekin hilabete batean edo hilabetetan diagnostikatuko lukena, beste preso dauden pertsona hauekin diagnostikoa asko luzatzen da eta tratamentua jartzeko ba, askotan beranduegi jartzen da. Adibidez, Ibonekin ere hori gertatu zen. Eta hori da espetxean dagoelako. Medikazioz aparte beharko du elikadura zehaz bat edo on bat gutxinean rehabilitazioa beharrezkoa dauka, estresa kontua eta espetxeko normak ere ez diote bate lagunduko. Oso zaila da, holako gaixotasun batekin. Kalian tratatzea oso zaila da, espetxean ikuste dut imposiblea dela. Frantses estatuan egia da badago puntu beltz bat. Badago puntu beltz bat eta da ze baldintzetan presoak eremanak diren ospitalera. Gaur egun okerragoak dira presoentzat ospitaleko ateratzeak ez eta auzitegitarako ateratzeak. Gehienetan, ez bada beti, ospitalera doan preso bat lotua da eskuetan, lotua da hanketan. Jakin behar da preso bat moitzen delarik ospitale batean isten dituzte fisikoki, diote ate guziak, beraz poliziak daude ate guzien aurrean, ez da din presoa eskapatu lotua eskutan eta hanketan, badez bada. Eta gero, erematen dutelarik esamina izango den gela hortan, kasu askotan, polizi bat edo behintzat administrazio penitentziarioko langile bat, sartzen da presoarekin barneara. Horrek suposatzen du intimitateari eta baita ere zure osasunak suposatzen duen konfidentzialitate horreri izugarriko eraso bat. Zeren ez da onartzen ahal, administrazio penitentziarioko batek jakitea zein arazo duzun tratu medikalan ez du sartu behar. Baina konkretuki, tratu medikalan sartzen dira kasik beti, zeren sartzen dira gelan eta sartuz gero gelan entzuten dute egiten esaten den guzia, baina askotan ere ikusten dute egiten den guzia. Beraz egia da tratu medikala Ez da normala, eta askotan ere, eta hor gu hainbat aliz ospitaletara idatzi izan dugu salatzeko, medikuak onartzen du. Zeren berez izango litzateke ere medikuari esatea berak ez duela onartzen baldintza hauetan egitea. Azken finean, Ibonen kasuan gertatu dena da, esan dula nik ez dut gehiago hola lan egin nahi, beraz egin nahi du telebistaren bitartez. Gero, segur da, bideokonferentzio hori gaur egun, errateko erabili izan den bezala, oda esateko Iboneri zer tratamendu eginen den, eta hori, azken finean, aukera bat da, baina ez dukentzen nahi ala ez, Ibonek berriz joan beharko duela ospitalera, zeren kartzelako medikoak ezin jo kontsulta bat egin, ezin jo kontsulta espezializatu bat egin, egin dezaken gauza bakarra da egiten duena gaur egun, tratamendua eman. Esklerosis anizkoitz bat espetxean, nik uste dut gaixotasun horrekin ezin dela espetxean egon. Nik legiak eta ez dakizkitu oso ondo nola dira, hori gaixotasun larri bada, senda ezina da,
eta behar ditu tratamentu berezi batzuk eta zainketa berezi batzuk. Hori espetxean ikustut ezin dela kumplitu, ezin da kumplitu. OIP elkarte hori segiten duen, segiten alko duen ibonentzat, da beste preso batzuentzat bezala, galdegitea frantses estadoari, frantses justiziako ministroari, errespeta dezan legea horretarazi behar da, badela lege berezi bat frantses estadoan, deitzen dena suspension de pen, hori itzultzeko suspensioa da altxatzea, kondena altxatzea. Ez da erraitia betirakotz kanporatua izanen zira, ez kanporatua zira, bainan berriz oartzen bain badira osasun on batean txartzen zirela, edo zure eritasuna giltzen dela, ebe hor berriz presondegiatua izaiten altzira. Eta ibonen kasua sartzen da lege horren menpe. Naiz eta lortzen bagenu ibon askatzea, sei hilabeteren buruan berriz mediku bat ikusi behar du, eta mediku horrek behar du esan ean bere osasun arazoak segitzen du inkompatiblea kartzelarekin. Medikuak erraten balu kompatiblea dela, ba berriz sei hilabetero, azken finantzen beti sei hilabetero hori gai hori etortzen da, beraz kartzelara sar daiteke berriz. Gaixotasuna kronikoa da eta larria da, eta hemendikan aurrera ba kartzelan argi dago ez bazkala beharko lukeen arreta ezagutxiago horik ere, eta ba etete horrek eta kanpoan egote horrek nahiz eta oso neurri zorrotzekin oso egoera gogorra izango litzatekena ere, baina pixka erreztuko luke ba bere bizitzan ba pixka bat ez okartzea inbeste edo ez da baliagotzera okartzera. Orain gauza publiko bada, gizartean dago, eskubide hori dauka eta hori gauzatu behar du. Eta ez da gu familia bezala esaten dela, ez da espertoak esaten dutela, iritzi desberdineko jendeak esaten dutela, hori. Bai, hor da gola, hori gauzatu behar du. Nahi da gu sinistu legea guztiontzako berdina dela. Baina, eta ez da. Ez da. Eta horren esperantza daukagu, horri eta hori betetzea. Legia da legia, egan nahi dut ber lekuan direla, bainan bada erraiten dena eskubideko eskoletan la letra el esprit, legia idatzia den bezala eta legearen espiritua, eta espiritu hortan da diferentzia. Eta lege gizonak, diputatuak, senadoreak bozkatu dutenean lege hori errandute denak, eta horretzen izbizkiuntza Kushner, memento horretan ministroa zela, osasuneko ministroa frantzese estadoan, eta gizon horrek errantzuen lege humanitario bat zela. Eta guri da guai erraikia jende horieri esantz erranduzuena lege berezi bat zen humanitarioa, eta horretan txartzen da ibonen kasua. Jakin behar da frantzese estatuan, ibonen kasuan direnak, hau da, baldintzapeko askatasuneko epetan ez daudenak, daukatela aukera bakarra, osasun arazoak izanik, ateratzeko aukera bakarra da hori medikal suspensio hori egitea. Aplikazio auzitegiak da Parisen dagoen auzitegi berezi bat, eginen du debate hori ez da publikoa izango gara bakarrik ibon eta bere abokatua, ez da izango beste inor, eta beraz hiru epaile eta baita ere nola ez fiskala. Ibonen abokatua Maritxu da, Maritxu Paulus Basurko. Gaur ezin izan da etorri, baina atzo helarazi zigun ohar bat bere erabakian irakurketakin, eta hori irakurtzeagoa segitun. Zigorren aplikazioaz arduratzen den Pariseko epaitegiak Ibon Fernandez Iradiren kondenen suspentsio eskaerari buruzko erabakiaren berri eman digu. Une berean epaitegiak kondenen suspentsioa onartzen du, baina aldi berean suspentsio horri baldintzak jartzen dizkio. Hau da,
Frantziar estatuan egoteko debeku altxatzea eta Pirenio Atlantikoetako departamendutik kanpo bizitokia finkatzea. Penen suspensioa aginduz, epaitegiak Ibon Fernandez iradiren berehalako askatasuna behartzen duen osasun egoeraren larritasuna onartzen du. Baina aipatutako oinarrizko baldintza jarriz, epaitegiak bere erabakiari egingarritasun guztia kentzen dio. Horren ondorioz, Ibon Fernandez iradi oraindik hilabete luzez geratu beharko da espetxean. Frantziako estatuan geratzeko debekuaren altxatzeak hilabeteetan aztertua izanen ez den eskaera berezi bat aurkeztea suposatzen du. Ezin da jakin gainera eskaera hori onartua izango den. Denbora horretan, Ibon Fernandez iradiren osasun egoera okertzera joanen delarik. Don Iban Eloitzunen, 2004ko ekainaren 20an, Maritxu Paulus Basurko. Ta bueno, ba, gaixorik dauden presoen egoeran ingurun, Jaikiadiko mediku dan Javi Hernando asko daki, eta bueno, ba, jarraian berak hitz egingo du. Ibon kalean egon beharko litzake. Estatu frantses eta estatu espainolak daskate arauak Ibon kaleratzeko. Kode mediko deontologikoak gauza bera esaten du. Bolako gaixoak ezin dira egoera hoetan egon. Baina nere ustez arazo importantena, garrantzitsuena ez da hau. Hau da giza eskubideekin lorturiko arazoa. Hau da gizarte arazoa. Gure gizarteak ezin du onartu olako gaixoak olako baldintzetan edukitzea. Hala ere, ezin da aztu, ez dela kasu bakarra, euskal preso gaixorik, larriki gaixorik dauden euskal preso beste badaude gehiago, beste 11 bat, eta nik uste dut olako egoera, olako zea ekitaldi batean merezi duela aipatzea. Zela, atia eta krisketa, baino ezin ditzakete itxi maite zaituztenen bihotzak. Maitasuna dariola bai daude. Zure egoera gogor talatza hortan, Senpelarrek sortu izun berso bat eta ondo dijoak jo zure egoera horri. Bersuak ala dio. Gugera 7 probintzi. Ez oraindik anetxi. Naiz hankabana hautsi, jaioko dira berria. Gugera Euskal Herria. Ibon, zuzera Euskal Herria. Zuzera Ibon Euskal Herria.